Balaidoseko neurketaren bezperan egin du Realak asteko azken entrenamendua. Saioan, Jero Rul izan ezik, Jago Barrasatek jokalari guztiak izan ditu bere agindupean. Hala ere, Berriatuko entrenatzaileak badazpada, Finbogason eta Zurutuza deialditik kanpo utzi ditu. Txuri-urdinek iaz bina berdindu zuten Zeltaren aurka. Aurten Galiziarrek 4 puntu lortu dituzte dagoeneko lehen 2 jardunaldietan. Nik uste talde bat oso erasokorra dana, asko proposatzen dabena, nik uste goixen presionetan dabena bai, nik uste momentu honin dauzela batez begoiko jokalarisek, eta zentzu hortan partidu gatxa, nik uste dut ez gazela Zelta baino gitxia eta gauzak ondo itxe maguz, nik uste dut gaupen minen genkela eta maitza hon lortu. Etxetik kanpo Realak aurten ez du bere jokorik onena eskaini. Errusiatik eta Ibarretik esku utxik itzuli zen etxera. Hala ere, Gipuzkoarrek duten guztia emango dute bihar 3 puntuak poltsikoratzeko. Batez etxin emoten gauzen maili, etxetik kanpora bemoten dugun, eta horri buruz behitze egin dugu, eta nahi dugune, bizarre partio kompleto batein eta holan aukera gehiago irabazteko, baina gizia etxetik kanpora beste pauso bat emon bidugula.